misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruke jauna. Egin dezagun otoitz, hoi jainko, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana deitu duzun Angel, zure zerbitzariarentzat apalki eskatzen dizugu. Zugan itxaron eta sinetsi duen ezkero, eraman dezazula egiazko aberrira eta goza dezala betiko zoriona. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Egun hartan, jaioko bat emango diren guztien jaunak, mendi hontan herri guztiei. Mendi hontan hinduko du, herri guztien gainean edatua dagoen izartia, jende guztiek estartzen dituen goiara. Betiko ondatuko du heriotza. Txukatuko ditu jaunak aurpegi guztietako negar malkoak eta lur osotik aldetuko du bere herriaren orsakizuna, ara dio jaunak. Eta egun hartan esango da, ara gure jainkoa. Hau da, guk salbatzaile itxarro genuen jauna, postu betetzen eta araitu salbatu gaituelako. Jauna, esena? Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa santuaren liburutik. Aldi hartan, Jesusek begiak zerura jaso eta onena egin zuen otoitz. Aita, hau da zure naia. Zuk eman dizkidazunak, ni nagokeen tokian nerekin egotea. Nire haintza ikus dezaten, zuk niri emandako haintza. Mundua izan baino lehenagotik maite izan duzulako. Aita betikoa. Munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut eta hauek ere ezagutu duten zuk bialina duzula. Agertu diet nik zure izena, baita agertuko ere, zuk niri eman didazun maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon dadin. Jaunak esana. Heriotzak modu paradokikoan bada ere,
eta egin diguna aprobetxatzen saia gaitezen. Bai, zoriontsu izateko, baita gure ingurukoak ere zoriontsu izaten saiatzeko. Bigarrenik, heriotzak bizia gogorazten digu, gure hildakoen bizia nola baie gogora ekartzen digulako. Bakoitzak bere oroitzapenak, bere bizipenak izan dituen gauzak, eta bereziki eduki behar ditugu halako oroitzapen erarenak, hoberenak, gure hildakoaz edo hildakoetaz akordatzea oso gauza ona egokia beharrezkoa da denontzako. Bizi geran artean ere, haietaz akordatzeak, haien presentzia ere nolabait ere luzatzen du gure artean. Horregatik, gure hildakoak despeditzen ditugularik, gure eskarroren beti horregoten da. Gaurkoan, angelekiko egun eskarro hori hemen dago, hemen egon behar da, eta beti gogoan izan behar ditugu. Bakoitzak, bere bizipen horiek, bihotzean gordetzen dituela, haieganako maitasuna ez da heriotzarekin bukatzen. Haiekiko dugun harremana aldatzen delako. Ez da gure helduena, ezin ditugu, ezin dira haiekin egon, ezin ditugu besarkatu, ezin ditugu hitz egin, baina badakigu ere ez direla besarkatzen, ez direla sukusitzen. Eta bestelako harremana ere eduki dezakegula haiekin. Eta maitaritzazkegu. Eta haietaz akordatuz, haiekin egonez, haiek erakusitako gogoan hartuz, modu guzti horietan ere, haiekin nola baie tratu eduki dezakegu. Eta hirugarrenik, heriotzak bizia gogora ekartzen digu, betiereko bizia ekartzen digulako antzuzen ere gogora. Gure existentzia ez da kasualidade huts bat, inongo zentzurik ez duena. Mundua ez da kasualidadez sortu den errealitate bat. Gu ez gaude hemen besterik gabe, zentzurik gabe mundu honetan. Jainko on batek egin gaituelako hemen gaude. Eta gu ez gara materia hutsa. Ez gara bakarra atomoz eta molekulaz osatutako multzo batzuk, edo ezurrez eta haragiz osatutako izaki huts batzuk. Guk parte espiritual bat ere badaukagu, jainkoikoak guregan jarri duena. Gareziarrek, Jesus jaio horretik, anima deitu zioten errealitate espiritual horri. Horregatik, heriotzak ez du hori mugarazten. Heriotzaren ondoren ere badago bizia. Jesusek horren inguruan argitasun berezi bat eman nahi izan digu kristauei. Hain zuzen ere, jainkoikoaren borondatea evangelioan entzun dugun bezala, betiereko zoriona ematea dela guri. Berarengatik gatozen bezala, berarengana goaz heriotzaren ondoren, eta nahi dugu ulertzea errukitzua dela, ona dela. Eta gaurkoan angel gure sinbidea despeditzean, hori da Jesusek guk bihotzean enkitzea nahi duen sentimendua, penarekin batera, tristurarekin batera, beti gogorra baita heriotza, nahi du itxaropen izpi hori eukidezagula, argitasun hori eukidezagula, konfiantza hori eukidezagula, jainkoaren eskuetara jatu dela, jainkoak maite duela, eta lehen edo beran dugu han berarekin elkartuko gerala. Horregatik eskatzen diogu jainkoiko onari bere alde. Gure otoitza sinisturontzako da hildakoen alde egin dezakegu gauzarik baliosuena. Ez bakarra, baina guretzako sinisturontzako baliosuena otoitza da. Eta hala ari gera, hemen
atxotan, hau da, eta handik angelek gure alde egin bezala. Euska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Hartuz zugauna, hilau zeruan, betiko bizi lekuan. Eriozonek aideta lagun, asko dituk otamindu, baina jaunaren agintzak beza, inori goza tarindu. Hartuz zugauna, hilau zeruan, betiko bizi lekuan. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, Angel zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari gai hau, eta zure bihotzonari eskatzen, zure semea salbatzaile gupidatsua dena sinetsi zuen honek, aurki dezala orain epaile errukitsua, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin. Bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztiun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, denen alde hildai, gu guztiok betirako hil ez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, Aineru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen duguna. Kanta dezagun aineru erri, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaun onena. Zerutan urrak goresten dute, goresten
ogiaren iturri. Egitzaztua da santu ogi hartu hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoalan, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok hortatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok hortatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berrei eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolaren. Hau da sinismenaren misterioa. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, eta apaiz eta bataiok zuen izenean jende honak mundu guztian bere testigantza derana. Izan gogoan jauna, mundu hontatik zuregana eraman duzun gure zerbitzaria, gure laguna Angel. Eriotzean zure zenearekin bat egin duzuena, biztueran ere berarekin bat izan dadila. Errutizak izkigu, gu guztiok betiko bizia ikitze dezagun Jainkoaren Ama Maria Dortoarekin, eta gizalde guztietan berariskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorri zaitugu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aita jagoikoan guztirun horri, Espiritu Santuarekin batean, oste eta haintza guztia, gizaldi guztietan. Bildur gabe esan dezagun. Gure
gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eman duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatotik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman duzu Elizari pakean, eman batasuna, errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin.
Gaur igoako elizan gaude, bai angel zure omenez. Bizialdia gozatu duzu, bertso txistela abarrez. Askotan ere umore handiz, jarri egin gintuzun farrez, baina jakinik zendu zinela, guazi ginen negarrez. Mundu hontatik joan zara baina, gure bihotxetatik ez, gure bihotxetatik ez. Angel ederrak zirela zure, ahotsa eta mintzoa. Zure barnetik erreski irten, zitzauzun beti bersoa. Saio askotan estimatu da, halako lagun goxoa. Zurio aiteaz damuntzen gira, gu bersu mundu osoa. Familiari juntatzen dugu, gure nahi gabe zintzoa. Gure nahi gabe zintzoa. Mirez menezko hitzak zuretzat, besterik ez dut ahoan. Gabera handia Euskal Herrian, handiagoa igoan. Oraindik gure bertsoi bilerak, dauzkat gordeta gogoan, baina tamalez gure artetik goizegi zarenez joan. Zauden tokian gorde zaidazu, leku bat zure ondoan, leku bat zure ondoan. Nahi edo ez, euskara baitu, nortasunak oinarria. Urberriaren ekarlea da, noiztenka bersularia. Bere modean angelek ere, ekarri daugu harria. Hakantatuen bizen idatziz, norbait babeli
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Familiari, gure familia horretan laguntzera, Angel gure senideari azken agurra egitera eta Jaungoikoari bere harinaren alde erredutzera. Hemen, emango den hurrengo bezetan ere gogoan izango dugu, tokatuko da, 3. iganden, abuztuaren 17, eguerdiko 12. Eta ere gogoan izango dugu Angelenen. Eta orain bukatu horretik, azken erresponsoa egin dezake. Jainko ahal guztiduna, zuri otoitz egiten dizugu mundu ontatik joan zaigun Angel zure zerbitzariarentzat. Sakrifizioen bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, irits bezala piztueraren betiereko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bakata
Eta